Kaixo lagunak, hemen gaude etxetiken korroska ekimenaren barnean. Eta Gorka Azkaratek bidali didan puntuari erantzuten saiatuko naiz. Eskerrik asko Gorka, marroi haueta sartzeatik, Urteak betetzeko ez da egun txarra, berezia degula aitortu beharra. Jaiotzatik noski errepublikarra, monarkiak noizbait galtzen badu indarra, batzuk behintzat egingo degu irriparra, batzuk behintzat ingo degu irriparra. Eta katea jarri dezan, nik orain Asier burua nire lagunari bidaliko diot beste puntu bat. Asier saltxa guztiako perrexira da denez, arazorik ez dukiko erantzuteko. Zer ikusi daiteke zure balkoitikan,